Bueno, arratsaldeon eta mila esker hemen izateagatik, eskerrik asko, etortzeagatik ikasturte berri honetako lehenengo ekitaldiari, behintzat programa honetako emakume idazleak 21. mendean, hori du izena hori du programa honek, Bidebarri eta Kulturguneak aspaldi xamarrean antolatu duen programa honek, beti izaten ditugu emakumeak eta idazleak, gurekin izan dira beste batzutan Dolores Redondo, Eva García Sáenz de Urturi, María Oruña, Almudena Grandes, Alicia Jiménez, Nayate El Hachimi, idatzi egin ditut, bestela seguru naiz eta astu egingo nuela. Eta gaur, sorte handia dugu, gurekin daukagu Karmele Jaio, Karmele, eskerrik asko. Bai, arratsaldeon eta benetan eskerrik asko, ongi etorria izan zaitez programa honetara eta areto honetara. Gaur kasi familian gaude, hasi que hurbiletik hitz egingo dugu eta beti bezala bukaeran edo nahi baduzue erdialdean ere bai, zerbait esan nahi baduzue, zerbait galdetu nahi baduzue, lasai askiz, hemen etxean bezala gaude, etxeko salan bezala gaude. Karmele Jaio, 1970 jaioa, martxoan, Gasteizen. Baina lehorrekoa izanik ere, zuk kostarekin harreman handia izan duzu beti. Bai, bueno, arratsaldeon, eta eskerrik asko, eta zagatik. Bai, nire familia guztia, aita eta ama lekitxarra dira, lekitiokoa dira. Lan kontuengatik aita Gasteizera joan zan, eskondu eta joan ziren Gasteizera bizitzera, eta han jaio ginen, 3 nebarrebak. Eta beti gertatu zait, ez naizela iaia inongoa, ez da? Ze Gasteizen ere, bueno, ez naiz Gasteiztar, ez naute ikusten Gasteiztar peto-peto bezala, baina lekeition ere ez naiz, esan nahi dut, bietatik daukadala zerbait, ez? Nik esaten dut batzutan nina izela bizkat marmitakoa, bezala, ez daukat. Patata eta atuna. Atuna, ez? Biak. Beraz, bueno, biak ditut, bilekuetakoa sentitzen naiz, egia esan, naiz eta Gasteizen jaio nintzen. Lehorrekoa kostaldian eta kostaldekoa lehorrian. Dena den, paisaiak ere badute bere importantzia, gure bizitzan, nola ez idazle baten egin beharretan, hasi que segurazki bai Gasteiz eta bai Lekeitio eta bai kostaldea eta bai barrengoaldea, hiria eta herriak ere ikusiko ditugu zure lanetan. Bai, gainera lehenengo lanetan, lehenengo ipuinetan, baita lehenengo novelan ere, eta agertzen ziren nire buruan, eta dira, adibidez Amaren eskuak novelan, agertzen da nire buruan dira Gasteiz eta Lekeitio dira, baina ez dut esaten, ez dut aipatzen ere, ez dut izenik aipatzen, hori aldatzen joan da idazten aurrera eginala, orain joera handiagoa daukat esateko zerbait deskribatzen banago, nun nagoen, Bilbon nagoen, Gasteizen nagoen, hori aldatu egin da, ez? Pixkatia ja esaten dut, baina bai, nire ipuin eta novela askotan agertzen dira nireak diren bi paisaiak. Faroak eta zenbait kale. Faroa, itxasoa. Bueno, zuk kasetaritza ikasi zenuen, kasetaria zara, eta kasetari bezala egiten duzulan gaur egun ere? Bai, komunikazio bulego batean, baina ja ez nago ez egunkaria, ez irratian, denetarik egin dut egia zen, eta orain komunikazio bulegoan nago. Posik? Bai, beste lan mota bat, beste kasetaritza mota bat da. Nahiko nuke denbora gutxiago, denbora gehiago, lan horrek denbora asko kentzen dit, egia zan. Eta idazteari ezin diona esken, nahiko nuke gehiago, ez? Ordu gehiago izatea egunean idazteko, baina, bueno, holan dira gauzak. Egunen batean. Bai. Jubilatzen garenean. Bai. Bueno, eta idazle moduan, hainbat liburu argitaratu dituzu, gogoratu ditzagon, 2004an, 15 zauri. Hori izan zen zure lehenengo liburua, ipuinak. 2 urte beranduago, Amaren eskuak. Lehenengo eleberria eta oso famatua bihurtu zena gainera segituan.
Bai, eta bizitza asko eduki dituenak, ez da? Berpiste asko, ez dakit nola esan. Oraindik hasiera batean nuen pentsatu idatzi nuenean, gainera lehen novela izan zen, ez da? Eta nuen pentsatuko hainbeste iraungo zuenik ere, ez? Orain dela gutxi atera, oraindik ere saltzen den liburua da, irakurtzen den liburua da, Itzultzen den liburua. Itzultzen den liburua, pelikula ere egin zen. Hau da, eduki ditu berpiste asko, urte hauetan, ja pasatu dira 12 urte, ez? 2006an esan dugu bai, bai, 12 urte, bai. Amaren eskuak. Urte bete beranduago zu bezain haul, berriro ere ipuinak. Ipuinak. 2010an musika airean, bigarren eleberria. 2 urte beranduago ez naiz ni, ipuinak hauek ere. Eta 2015an, orain dela 3 urte, orain hilak ditugu poesia. Poesia liburu bakarra atera duzu oraingoz. Bai, eta gainera, bueno, ez dakit nola esan, ez nuen nire buruan edo nik bukatu nuenean ez naiz ni azken ipuin liburua, nire asmoa esen poesia liburu bat idaztea. Nire asmoa zen beste ipuin batzuk idazten jarraitzea, eta beste ipuin batzuk idazten hasi nintzen, baina ez dakit zergatik, nik askotan esaten dut ez dudala idazten, ez dudala aukeratzen zer idatzi, baizik eta, bueno, zerbait dago bultzatzen hauena idaztera gauza konkretu bat, ez? Eta hasi nintzen poema batzuk idazten, eta gero eta indar gehiago hartzen zuen horrek, eta esan duen, bueno, poemak idatzi beharko ditut. Modu oso, ez dakit, irrazional batean aterazi zaizkidan. Oso, enuen espero, baina horrela atera zen, eta gainera oso pozik geratu nintzen. Eta, bueno, horretan gaur. Liburu hauetaz aparte, itzulpenak ere bai, ze bi liburuak gaztelerara itzuliak izan direnak, zu zeuk itzuli dituzu. Bai, nik itzuli ditut, bai. Horire ez da ba erresa izango? Bai, da ariketa bat gogorra, alde batetik gogorra, nik uste dut zure burua itzultzen ari zarenean, zuk idatzitakoa itzultzen ari zarenean, ikusten duzu zuk idatzitakoa beste leku batetik. Eta da pixkat zure idatzi duzun hori espilu batetik ikusiko bazenu bezala. Ikusten dituzu idatzi bitartean ikusten ez dituzun gauzak. Nik itzultzen bilenean esaten nuen, baina zergatik egiten dut hau, edo zergatik jartzen dut hau hemen. Galdera batzuk idazten zitzaizkidanak bururatuko, ez? Orduan, da ariketa bat gogorra, aurrez aurre daukazulako zure idazketa, baina oso aberazgarria da. Konturatzen zarelako zer egiten duzun, zer ez duzun egiten, nik uste dut itzultzen asko ikasten duzula ere. Ez dira bakarrik arazo teknikoak, nola itzuli esaldi hau edo nola itzuli hitz hau da, askotan hori galdetzea, hau zergatik esangote nuen. Gertatzen da, gu bizi gara gizarte batean, hizkuntzetan bizi gara, ez? Orduan, biak dira, nahi dut esan, nik gauza batzuk esateko, gazteleraz modu batera esango nituzke, euskeraz beste modu batera. Orduan, itzultze prozesu horretan, nik adibidez Amaren eskuak ekin, hasiera batean hasi nintzen, esango nuke literalki itzultzen, eta irakurtzen nuen, eta ez zuen batere antzik originalarekin konparatuta, ez da? Eta aldaketak egin behar izan nituen, pentsatu nuen, hau nola kontatuko zenukezu gazteleraz, eta orduan beste modu batera idatzi nuen, beste aldaketa batzuk egin nituen, ez? Adibidez, 3. pertsonan dago idatzi eta euskeraz lehen pertsonan dago idatzi eta gazteleraz, beraz aldaketa handia da, ez? Baina, azkenean bi hizkuntzak ere oso ezberdina dira eta eskatzen dute beste modu bat esateko, ez? Jende asko konturatu alda horretaz. Ez. Pentsatzen ari nintzen, segurazki, idazten, irakurtzen badugu hizkuntza batean ez dugula ohiturarik liburu hori bera beste hizkuntza batean irakurtzeko, ez? Bai, nik uste. Negatik ari naiz eta ez dakite... Normala da jende askonturatzea, nahiko denpora gutxi izaten dugu, ez da, askotan nahi ditugu hainbat liburu irakurri eta denpora ez daukagu, hartu eta beste hizkuntza batean berriz irakurtzeko, asko gustatu behar zaizu, ez? Bai, gaurko elkarrizketa edo ekitaldi honetan badugu titulo bat, badugu lelo bat, eta hau da fikzioaren iturriak. Fikzioari buruz eta fikzioaren iturriari buruz zerbait esan beharko dugu. Fikzioa
nun da importanteago? Eleberrian, poesian, ipuinetan edo narrazio laburretan, benetan nun dauka importantzia gehiago, nun da esentziala, esan dezakegu? Nik uste dut, bai eleberrian eta bai ipuinetan, azkenean pentsatu behar duzu oso ondo trama bat, egitura bat, ez dakit, egin behar duzu artefakto bat, beraz, zaude, ez dakit nola esan, destornilladore batekin bezala eta lanean zerbait sortzeko, fikzio hori sortzeko. Nik nabaritu nuen, adibidez, poemetan, nola esango nuke, nik uste dut azkenean idazten dugun guztian egia dago azpian. Hau da, egiaren bat. Osea, egia da, zure ikusteko modua, hor dago, ez? Agian nobeletan eta ipuinetan kamuflatuagoa dago. Eta poesian gehiago ikusten da. Edo irekiago zaude, edo modu espontaneoago batean ateratzen da. Beraz, fikzio gehiago, ez dakit esan daiteken, baina fikzio gehiago dago nik uste dut ipuinetan eta nobeletan, naiz eta nik uste dut kontatzen duguna beti dagoen oinarrituta egia batean, ez? Eta poemetan nik uste dut, bueno, batzotan, lehen esan dudan bezala, irrazionalki barkatu, ateratzen zaizkizun gauzak hor daude, zuk ere ulertzen ez dituzunak. Hori ere gertatzen da bestean ere. Esan nahi dut, azkenean nik uste dut nik behintzat idazten dut, niretzat idaztea da aurkikuntza bat. Nik ez dut jakiten idatzi aurretik zer idatziko dudan. Badakit gutxi gora bera zer nahi dudan, ez dakit ziur zer nahi dudan esan, badakit pista bat daukat, irudi batzu daukat, badakit zerbait deskubritu behar dudala, ez dakit esan, eta beraz pixkati irrazionalki ere idazten dut besteetan ere, ez? Baina bai, poesian beste oraindik nik uste dut irekiago zaude, ez? Eta poesian gainera protagonistak gutxiago erabiltzen dira, ez? Gehiago erabiltzen dira eta protagonistak erabili ditzakegu akaso beste gauza batzuk sartzeko eta gurea dena edo gure realitatea eskutatzeko. Bai, eta gertatzen da baita ere, lehen esan dudan hori, ipuin bat idazten ari zarenean edo novela bat idazten ari zarenean, zure barruan daukasun hori ateratzeaz gain, zure buruaren zati bat dago pentsatzen nola strukturatu hori, nola gituratu, nola, halako alde mekaniko bat, ez? Orduan, ez zaude hain, irekia, ez? Izurdia bezala, bi zatitan bai, alde irrazional bat eta alde mekaniko bat edo daude, ez? Eta bai, esaten duzuna pertsonaiena, bueno, askotan esaten zute, bueno, zu zaude, zure pertsonaieta, bueno, zu zaude idazten duzun guztian. Ze azkenean zuk kontatzen duzuna da, zuk ikusten duzuna. Eta nola ikusten duzun, hor esaten ari zara nor zaren, ez dakit nola esan. Edo zek deitzen dizu atentzioa, edo zeri begiratzen diozun, zeri ez. Esaten dutenean idazleak lapurrak direla, lapurrak garela, egia da. Zaude etengabe lapurtzen konturatu barik, ni ez naiz irtetzen etxetik lapurtzera, begiratzera, ez konturatu barik, entzute dituzu elkarrizketak, ikusten duzu gauza bat, baina ez duzu lapurtzen edo zer, lapurtzen duzu hau eta zergatik hau eta bestea ez. Nik uste dut lapurtzen duzula justu zure bizitzaren momentu horretan, zure barruan dagoen ez dakit, kezka edo nadalakoa, horrekin konexioa duten gauzak. Badago alako kanpo eta barruko konexio bat, eta horrek pizten dizu atentzioa, zergatik, barruan igual kezka hori daukazulako. Edo, nik asko esaten dute, apurtzen baduzu beso bat eta karea jartzen dizutenean, kaletik zoaz, eta derrepente zaduzu, kareakin, beste bat kareakin, ordura arte zara konturatu, berdin gaiekin, kezka bat daukazu, ez dakiz ze gaiei buruz, eta bat batean
ikusten duzu. Nik uste dute hori gertatzen dela, lapurtzen duzu, baina ez edo zer gauza. Zure barruarekin konektatzen duten gauza horiek bakarrik. Gainera, fikzioa esaten dugu, eta aipatzen dugunean fikzioa beti irudimenarekin lotzen dugu, eta irudimena nunbaitetik sortutako zerbait da, ezta? Realitateare hor dago, esperientzia, jakinduria, hortikan abiatzen da irudimena eta sorkuntza, eta ezerezetik ez da ezer sortzen, ez? Nik beti izaten dut, ni imaginazio gutxiko pertsona naiz. Esan nahi dute, nik uste dut idazle bat, idazle izateko ezaugarri bat, nik uste dut ezinbestekoa dena, da adi egotea. Adi egotea, ez adi, ni oso despistatua naiz ere, baina adi egotea zenbait gauze. Ikusi, hitzoiena azpian zer dago, edo esan didazun, edo egin duzun keinu horren azpian zer dago. Nik uste dut, eguneroko bizitzan, adierazten ditugu horrela izeberraren puntak agertzen dira, ez? Baten keinua, besteak hau egin du, bestea, baina hor azpian zer dago. Eta nik uste dut gure lana askotan hori dela, ez? Harrapatzea existitzen dena, baina ez dena ikusten. Gure artean hizketan gaude, baina bi maila bezala daude. Gaude hitz egiten, esaten ari garena, baina dago beste maila bat pentsatzen ari garena, ez? Ze galdetuko dit orain, ez dakit, ez? Orduan, bi maila horiek, nik uste dut idazle batek azkenean, atera behar du hor azpian dagoena, ez? Behintzat hori da nizaiatzen naizena, egiten nahiko nukena egin edo nahi dudana egin idazten dudanean, ez? Ez duguna esaten, esan gabeko hitz horiek, guzti hori azaleratzea, ez? Ateratzea, ze hor asko dago. Esan dut hola pertsona izurdia bezala, bi zatitan, baina hirugarren bat ere bai, ze batean bata baldin bada idazten duzuna, bestea nola jarraituko duen eleberriak edo historia horrek, eta hirugarrena segurazki, eta nola eskutatu irakurleak ikusi ez dezan nire zantzuak hor historia horretan, ez? Hori da egin beharko da edo zer? Bueno, gertatzen da, nik uste dut, behin erabakitzen baduzu liburu bat idatzi eta argitaratuko duzula, ahaztu behar duzu hori, ze azkenean beti agertzen zara zu. Ez dut esaten historia horretan gertatzen dena gertatu zaizunik, baina zeintzu diren zure kezkak hor daude eta ezin zara eskutatu, ez dakit nola esan. Egia da, batzutan autozentzurak ere asko oso ondo funtzionatzen du, ez? Ni gogoratzen dut adibidez, amaren eskuak idazten, basan gai oso laban egin nezakeen, arrisku handia zegoen laban egiteko, hau da oso, ez dakit nola esan, ama gaixorik eta, bueno, melodramatikoa jartzea. Orduan, nengoen beti eusten horri, ez? Nuen nahi jauzi piztina horretan, ez? Esaten nuen, ez. Eta gauza asko kendu nituen. Ematen zidaten alako esaten nuen, hau ez dut nahi. Hau gertatzen da, baina ez da esate. Ez dut nire amak irakurtzen erin nahi, hori ere esaten zuen, bueno, zuk idatzi behar duzu, zure amak irakurriko ez balu bezala, ez? Ez pentsatu nok irakurriko duen, ez pentsatu zer pentsatuko duen, ze bestela ez duzu idatziko. Osak, idatzi nahi duzuna. Bestela, zago, ez deri. Beira, fikzioaz ari garela, kasualidadez, bi esaldi topatu ditut Iban Zalduaren azkeneko liburua irakurtzen, eta lehenengo orrialdetan berak bi esaldi jartzen ditu, bi idazleenak fikzioari edo literaturari buruz hitz egiterakoan. Hau Virginia Woolfena da, eta esaten du, egiak ez dauka zerikusirik bat ere literaturarekin. Hau Virginia Woolfena. Eta William Faulknerrena, idazle bat egia esateko intrinsekoki ez gauza da. Horregatik idazten duenari deitzen diogu fikzio. Osea, egiak ez dauka zerikusirik eta idazle bat egia esateko ez gauza da. Nik uste dut idazle batek egia esateko erabiltzen duela gezurra. Hau da, azkenean fikzioa da esan nahi duzun zerbait esateko
benetakoa den zerbait esateko, ez benetako gertakizun bat, benetako ideia bat, sentimendu bat, dana erabiltzen duzun tresna. Eta gainera nik uste dut gauza batzuk ezin dituzula esan beste modu batera. Elirateke aterako zure barrutik espada fikzioaren bitartez. Nik askotan, ez dakit, irakurtzen duzu idatzi duzun zerbait, eta esatu duzu, idazten hasi aurretik, nuke pentsatuko inoiz, hau atera behar zitzaidanik, ez? Askotan, idazketan agertzen dira, nik askotan esaten dut, idazten dudala jakiteko batean zer pentsatzen dudan. Ze hainbat gauza daude hor barruan, hitzetan jarri ez dituzunak. Hitzetan jarri ez dituzunak. Eta irakurketan berdina gertatzen da, ez? Nik uste dut irakurketan zer gertatzen da. Batean irakurtzen duzu zerbait, idazle batena, irakurtzen duzu, eta esate duzu, hau, nik bizi izan dut, nik sentitu dut, baina orain arte ez dut errebelatuta horrela ikusi, ez? Osea, idazle honek errebelatu egin dit, nirea ere baden zerbait, baina hitzak jarri izkio, ez? Eta hori topatzen duzunean, esate duzu, hori da, konexio hori, leku intimo hori, idazketanena eta irakurketarena ze arraroa den, ez? Azkenean, zuk idazten duzu liburu bat zu intimidadean, zu bakarrik, eta beste batek hartzen du zure liburua intimidadean baita ere. Bera bakarrik, agian oean sartuta, edo ez dakiten. Bi intimitate egiten dute alako, elkartzen dira, urrun egon da ere, baina badago hor konexio bat, ez? Eta bueno. Eta edo txispasoa edo kortozirkuitoa sortzen da. A ber, fikziorena hobeto ulertzeko, esate baterako amaren eskuak, ez? Hori zure lehenengo eleberria data. Hori, etorri zitzaizun, komentatzen ari zara, gauzak askotan ez dakizula nola hasten zaren gauza bat idazten, baina gogoratzen duzu hori eleberri hori hasi zinenean, eleberri batek dauka trama bat, dauzka personaiak, segurazki buruan bazenuen egoera bat, hor gainera pertsonaiak bai ematen dutela errealitatetik hartutakoak, protagonista alaba da, amadare bai, kasetaria da, denakari gara horrela jartzen, desaten, hau bera da, kanalera. Askotan esan didate, bueno, azkenean hartzen duzu zure ingurutik, ezagutzen duzunetik, aukeratuko banu erizain bat, igual ez dakit erizainak nola bizi diren, azkenean aukeratzen duzu, ezagutzen duzun inguru hori, ez? Baina egia da, nik amaren eskuak idazten hasi nintzenean, nik enekien zer kontatu nahi nuen. Bueno, baneukan alako, uste nuen kontatu nahi nuela, bi belaunaldi ezberdinen, nola belaunaldi ezberdinetan bizitzak oso ezberdinak direla, testu inguruak oso ezberdinak direla, baina funtzean pertsonak oso berdintzua garela eta gure kezkak orain eta orain dela 50 urte eta orain dela 100 urte, bai, batzuk oso diferentea dira, baina sakonekoak berdinak dira. Hortik abiatu nintzen, eta horregatik aukeratu nuen ama eta alaba, bi belaunaldi, eta irudi bat neukan bakarrik, hasiera batean, askotan ipuinetan ere gertatzen zait, daukat argazki bat bezala, eta ez dakit, eta idazten dut, irudi hori idazten dut. Eta nire neukan irudi bat, zan ama gaixorik, ospitalean, eskuak horrela izara gainean jarrita, eta alaba alboan eserita. Eta ez neukan beste ezer. Eta gainera, izena ere, novelarena, nik idatzi nuen hori, dokumentuak gorde behar dituzu, eta jarri nuen amaren eskuak. Gordetzeko, ez? Gero geratu zen titulo bezala. Baina, kuriosoa da, ja pasatu dira 12 urte idatzi nuenetik, eta idatzi nuenean ez nintzen konsiente, ze askotan galetzen zidaten, eta zure ama zelan dago. Eta zaten, ondo dago, ez da nire historia, eta ez da nire historia, bat ere. Baina gero, konturatu naiz, garai hartan, badago momentu bat zeinean zure gurasoak, zure ama, zure aita, zahartzen diren, baina batzutan nik uste gertatzen dela gauetik egunera, ez? Zoaz ama bizitatzera, eta zatuzu, zerako bajonazo, ez da, batean, oso zahar ikusten duzu, edo zintasun batekin, edo
Eta nik uste dut garai hartan ikusi nuela hori, baina ni ere nintzen konstiente. Eta gero konturatu naiz, idatzi nuenean novela hori, kezka hori barruan zegoela. Baina orduan ez nekien. Idazten nengoen bitartean ez nekien kezka hori neukanik. Gero konturatu naiz. Horregatik esaten dut, batzutan idazten dudala, idazketari esker ere ikusten dudala zer dagoen nire barruan momentu horretan. Sartzaroa berriro ere azalduko da musika airean, eleberrian. Literatura geriatrikoa, ez dakit zergatik agertzen zaidan, egia da. Bueno, musika airean, adibidez, protagonista nagusia da, eta galetzen zidaten ere, atean nuen, jo, holan nagusia izatea, bueno, nik izaten nuen, niretzat askoz interesgarriagoa da, ez dakit, 70 urteko emakume batek, interesgarria dena da, baina gaur egun 70 urte edo inguru dituen emakume baten barruan zer dagoen jakitea, egiten zaitan interesgarria, batetik pentsatzen dudalako zema gauza isildu ditu emakumeak, zema gauza ez ditu esan, hori egiten zait oso interesgarria. Eta horregatik, eta zema gauza bizi izan ditu ezin kontatuta, ezin esan da, eta gainera fokoa ez da egon inoiz edo gutxitan dago beraingan jarrita, Orduan, niri adin horretako emakume baten esperientzia egiten zait, egiten zait hor asko dagoela, horregatik, nik uste dut aukeratzen ditu dela. Zenbat gauza isildu eta gero askotan gaztea zarenean behintzat iruditzen zaizu helduak edo zaharrak hainbat gauza ez dituztela egin. Badirela gauza batzu bakarrik gazteak egin dezaketenak, amodio kontuak eta beste batzuk, eta badirudi horiek 30 urtetik aurrera ezinezkoa direla, eta orduan eleberritan eta ikusten ditugunean atzera begiratzen dutenean eta gogoratzen dituztenean euren historiak, modu bada konturatzeko. Amaren eskuak novelan ere hori gertatzen da. Alabak batean deskubritzen du bere ama emakume bat dela, bera bezalak emakume bat dela, eta berak bezala eduki dituela bere maitasunak eta bere gauzak, gaztetan, eta deskubritzen du, ama izen horrek asko estaltzen du, oso handia da, eta estaltzen du atzean dagoen emakumea, estaltzen du, eta, bueno, novela horretan mintzat alabak deskubritzen du amaren alde hori, Eleberritan gauzak sakonago tratatzen dira, honek esan nahi du buruan daukasun kezka edo ideia edo momentu horretan zerbait dagoela hor, poso pixka bat hartzen duena pixkanaka, eta ipuinetan edo narrazio laburretan ematen du hartzen duzula errealitatea, kuadro bat egin, eta hemen txekaditzen dana, bestia kanpoan getzen da, hau da. Hemengo limite hauekin, hauxe da, enkuadernazio honekin, hauxe da kontatzen duzuna. Eta horren kontatzen dituzu historia asko, baina beti hor dago komunikatzeko zailtasun handi hori. Eta batzutan komunikazioa posible badare, gero apurtu egiten da. Hori ere deskubritu dut idazten, kezka hori daukadala. Bai, holanda, esan dut idazten dudala deskubrimendu bat bezala, eta deskubritu dudan gauza bat da, benetan kezkatzen hauela gai horrek. Edo, iruditzen zaidala oso zaila gure artean komunikatzea, benetako komunikazio bat eukitzea, Osa, benetako, lehen liburua izan zen, zauri, eta ordutik, nik uste dut, mantentzen da, zaurien, nik orduan idatzi nuenean, zauria, ipuin bakoitza zen, zauri bat bezala, Eta zauriak, nik neukan buruan alako irudi bat zen, guk egunero ditugula barruan hainbat hitz, esango genituzkenak, pentsatzen ditugunak, baina ez ditugunak esaten, eta barrura irensten ditugu, eta barruan zauri bat egiten dute, Hori, mantendu da, nik uste dut, idatzi dudan guztian, iruditzen zait, eta ez dakit, nik uste dut denok egiten dugula, gure eguneroko bizitzan nahiko
modu, ezakit, superficialean bizi gara. Ez dut esaten egunero egon behar dugunik gure barruko halako guztiak ateatzen, ez hori ere ez da, insoportable izango litzateke. Baina bai, egia da, gure eguneroko elkarrizketetan, eta oso azalean ibiltzen gara, eta egian zuk daukazu kriston problema bat, nik daukat keska handi bat barruan, baina gaude hitz egiten zer gertatuko ez balitz bezala, ez? Orduan, bai, nire kezka hori da, ez? Eta idazten dudanean niretzat interesgarriagoa da pertsonaiek esan gabe usten dutena, esaten dutena baino. Azkenean esaten dutena da, irtetzeko modu bat egoera horretatik, baina zer ez duten esaten da benetan inporta zaidan. Zure historiak irakurtzen, beti etortzen zaite burura nire irakasle batek esaten zuena, ohe berean lo egiteagatik ez dira amets berdinak egiten. Eta pertsonaiak bakoitzak bere bidea darama edo bere pentsamentuak dauzka buruan eta gutxitan dago zubi hori bata bestiari. Eskerrak ez dugula bardina beste, mimetizazio hori ere, baina behintzat diferenten artean edo pentsamendu diferenten artean ere komunikazioa egotea, ez hori da ikuste dut falta. Ez naiz nien esate baterako, grazia handia egin zian ipuin batek emakume bat, hor gainera baiak kokatzen dituzu gauzak eta kale izenak eta gazte izen eta badoa etxe berri batera, eta han jardinean dagoela, topatzen du bere antzeko beste emakume bat, eta irakurtzen dute, eta literaturari buruz hitz egiten dute, eta derrepente badirudila hori izango dela bere laguna, eta ze ondo, eta koinziditzen du beste batekin, eta historiak ez dira beti umeen kontuak, eta hitz egiterako, eta derrepente tan aldatuko da. Ez dugu kontatuko dena, por si acaso norbaitek irakurri ez badure irakurtzeko, baina horrelako momentuak gertatzen direla. Ematen du, baietz, lortu duzula azkenean zure kide perfektoa, zuk berarekin ondo moldatuko zara, ondo ulertuko zarete, plasta. Ez dago beti bukaera zoriontzurik. Ez dago modurik. Ni badok lagun bat beti izaten dira. Zain nago, bukaera zoriontzu eta alai eta bat idazten duzunean, liburu bat idazten duzunean, deitu. Agian urrengoa. Agian urrengoa, ez dakit. Bueno, ez dakit, nik uste dut idazten, ez dakit, bizitzaren momentu alaiak bizitzeko oso ondo daude, baina idazten duzunean beti dago konflikto bat, beti dago kezka bat. Bestela, niretzat oso zaila da pertsonai zoriontzu bati buruz idaztea. Ez dago konfliktorik, ez dago arazorik. Osea, hor arakatzen dut, egia esan. Nire idazketa dago, edo zauri, edo keska, edo hietara zuzendua egia da. Simone de Beauvoirek esaten zuen, pertsonai zoriontzuek ez daukate historiarik. Ez que egia da. Segurazki ez daudelako, denbora guztian zoriontzuak direnak, ez? Bai, segurazki. Zaila izango da topatzia horietako bat. Zoriontasuna sari garela eta momentu atsegina izan duzu, ez? Aurtengo udan, lehen aipatu dugu, itzuli dela ingelesara itzuli dute amaren eskuak. Zure beste liburu batzuk ere itzuliak izan dira, beste hizkuntza batzutara, ez da? Baina hau zer da, diferentea. Inglesak ematen du beste... Bai, inglesak berak eta gero ere, ze argitaletxe den, ere horrek ere izaten du eragin gehiago edo gutxiago, edo argitale txiki bat izan, edo argitale, nahiko, argitaletxe duina, ona da. Zi argitaletxe da? Parthian Books. Eta egia da ere, behin inglesez eukita zure obra errezagoa dela ere gero beste hizkuntzetara pasatzea. Osa, inglesetik beste hizkuntzetara pasatzea, ez? Nabaritu dut, inglese esatera denetik izan ditut eskaera batzuk ikusteko, irakurtzeko, beste editorial batzuetatik, beste leku batzuetatik, eta ingelesez euki arte ez dira egon, ez? Eskaera horiek, osak. Inglesan ikuste dut badela, basubi bat beste hizkuntza batzuetara pasatzeko. Ateak irekitzen dituela. Bai, nik uste dut. Eta nork itzuli du ingelesara? Christine Addis da itzultzailea, bera Amerikarra da, baina euskaraz daki. Euskara hemen bizi izan zen denbora asko, orain Ameriketan dago, eta euskeratik itzuli zuen, euskeratik ingelesera.
bai. Egin ditu beste hainbat itzulpen ere, euskal literaturako beste hainbat itzulpen. Momentu batean deitu dizu galdetzeko eta hau... Ez askorik, nahiko errez bai, izan dugu, baina nahiko berak ere aurretik beste nire ipuin batzuk ere itzuli izan ditu, antologia batzuetarako, nahiko berak komentatzea, nahiko konexio ona edo zeukala idazten nuen horrekin, eta, bueno, ez dugu eukialako handirik, ez? Ez dit galdera asko egin, gogoratzen dut aleman esatera zenean itzultzaileak galdera asko egiten zizkidala, edo, bueno, gehiago, honetan ez. Nik uste dut hizkuntza bakoitzak ere badauka bere, adibidez, alemanak askotan galdetzen zidan, gauza batzu beraiek hitz asko dituzte, nahi dut esan, igual galdetzen zidan, jartzen duzunean eta nereak atzera begiratu zuen, zer esan nahi duzu? Horrela egin zuela edo horrela egin zuela. Ze beraiek bi modu ezberdinetan esaten dute hori, eta esaten duen ez dakit. Atzera begiratu zuen. Bai, hizkuntza bakoitzak ditu bere... Zehatzak dira, oso. Oso, alemana zan, oso... Eta pelikula bihurtu zanean, amaren eskuak, orduan zer sentitu zenuen? Bueno, nik historiak beste... Da, ez dakit, landare bati beste kimu bat ateratzen zaiola, ez? Olako zer. Beste nire obran oinarrituta beste obra bat atera dela, ez? Nik hasieratik, pentsatzen nuen, hau oso zaila da, zinera eramatea. Batez ere, estelako novela bat akzio askokoa, barne sentimendu askokoa da, hori nola adierazten duzu zinean? Akzioetan adierazi behar duzu. Orduan, nik uste dut, Mireia Gabilonduk egin zuela kriston lana, hori irudietara eramateko. Bera gainera liburua sinistu zuen, eta bere modura kontatu zuen, eta hori gustatu zitzaidan. Diferentea da, beste obra bada, gauza batzuk gehiago gustatzen zaizkit, beste batzuk, gutxiago, baina nik uste dut harrapatu zuela liburuaren arima hori, kontatu zuen bere modura, eta horrela izan behar du, gainera, bere obra da. Baina kuriosoa da ikustea beste baten begietatik nola ikusten den zuk idatzi duzun hori. Eta kasu horretan, berak deitu zizun, galdetu zizkizun, zetasunak eskatu? Bai, egon ginen, askotan da gainera oso ondo, konexio... Nik ikusten nuen oso barneratuta zeukala obra, oso ulertzen zuela zer esan nahi nuen, eta gainera berak indartu zituen gauza batzuk, bakoitzak ematen dio, lehen esan dudan alapurtzen duguna, ematen dio balioa gauza bati gehiago, beste bati gutxiago, novelak gauza diferente asko kontatzen ditu, berak adibidez indarrasko eman zion, novelan baino gehiago, indarrasko eman zion buru altxatzearen, novelan badago amak esaten zion esaldi bat, bora guztian agertzen dena, altxa burua, esaten dio alabari, altxatzeko burua, ez dagoela besterik, dauden arazoen aurrean, ez dago beste modurik, eta horri indar asko eman zion pelikulan, eta alde hori asko gustatu zaidan, baina izan gauza bakoitza da opari txiki bat, eta egia esan liburu honek eman dizkit opari asko. Eta orain dela, kontutan izan da, orain dela 12 urte argitaratu zela, eta orain adibidez itzulpenarekin berri sartzen du bizitzez berpiste berri bat, ez? Liburu bat ateratzen duzu, orain dela 12 urte, behitu, eta itzulpenak, pelikulak, liburuaren berrargitapenak, egia da, liburu batek bizitza asko daukala, eta zurire eskatzen dizula bizitza horretan konpainia egitea, ez? Bai, gainera kontuan izan behar du, liburuek bestela ere oso harinkadukatzen diela, espadaukate pixkate hasiera batean salmentak ez dakiz zer, batean desagertzen dira liburu. Erreza da desagertzea liburuak, ez? Liburu dendatik, eta bar. Eta bai, honek jarraitu nau, esan duzuna, Edinburgon aurkeztu nuen udan,
Eta esaten nuen, nengoen aurkezten liburu berri bat balitz bezala, ezta? Eta esaten nuen, hau, nik orain dela 12 urte idatzen nuen, eta nagoi aurkezten hemen atzo idatzi izan banu bezala, ez? Eta hori gustora egiten da, o alde batetik pentsatzen duzu, konpainia egitea liburu honi, orain dela 12 urte idatzitako liburu honi, denbora pilo bat kentzen dit beste gauza batzuk egiteko? Ez, horrek, esentzu horretan ez. Kutxuna da, bai, egia da, liburu bat, hainbeste denbora pasatuta, esaten dute liburu bat ez duzula inoz bukatzen, ez? Berri sartzen baduzu, hainbat gauza aldatuko zenituzkela, hau ez nuke orain horrela idatziko, hau... Eta, adibidez, nik orain irakurri dut, inglesez nuelako ikusi nola, ze soinu zuen edo, eta berriz irakurri dut, eta, gertatzen da liburu izatez, orain ez nuke horrela egingo zati hau edo aldatuko nuke hau edo, hori horrela da, orduan, aurkezten ari zara gauza bat, igual momentu honetan beste modu batera idatziko zenukena, ez? Baina, horrela da. Edinburgoko liburu jaialdia importantia da, benetan. Bai. Gustatzen zaizkizu jaialdi hauetan, liburu azoketan parte hartzia? Gustatu agian ez da hitza egokiena. Ez, oso da opari bat ere, azkenean ikusten duzu. Hau pizka diferentea da, ni egon naiz beste feria batzuetan, Frankfurtekoan, edo Göteborg, edo Guadalajarakoan, eta dira gehiago, nola esan, editoriali zuzendua hor zaude, baina, euren negozioak egiteko, bata kontratua egiteko, beste, da gehiago feria bat, eta adibidez hau Edinburgokoa ere bada, baina irakurlea oso presente dago, dago ekitaldi asko daude, jende asko dago ekitaldietan, beste xarma bat ikusi diot, eta polita da ikustea ere nola lan egiten duten beste leku batzuetan, nola antolatzen dituzten beste idazle batzuk ikustea, eta egit. Zer ekarriko zenuke Edinburgotik ona, por ejemplo? Zer ekarriko nuke, bitu, nik uste dut, eta kanpora joan naizen guztietan. Hemen egiten ez duguna gure liburu jaialdietan eta azoketan. Bai, gauza bat, adibidez, joan nintzanean Frankfurten uste dut izan zela, deigarria egiten zitzaidan, egiten dutela irakurketak, hau da. Nik aurkezten badut liburu bat, hemen aurkezten dugu liburua, hitz egiten dugu liburuaz, baina ez dugu entzuten liburua. Eta han egiten dute, bai aurkeztu, eta, ez dute dena irakurtzen noski, baina jendea dago entzuten, ez? Hartzen duzu liburua eta irakurtzen duzu altuan, ez? Besteek entzuteko. Autoreak berak irakurtzen du. Bai, autoreak berak irakurri. Nik adibidez Alemanian nik irakurri nuen euskeraz, eta gero itzultzaileak irakurtzen zuen alemanez. Baina daukate alako beste tempo bat, beste lasaitasun bat, edo beste interes bat horretarako. Eta deigarria egiten zaitere nola jendeak daukan interesa naiz eta ez ezagutu autorea. Guretzat oso zaila da nik uste dut joatea, dakit, aurkezpen batera edo hitzaldi batera ez badugu idazlea ezagutzen, Dinamarkatik dator, ez dakit ze idazlea ez dugu ezagutzen, agian jakin hori ez dago hainbeste, baina jendea joaten zen, entzuten zuen, eta jakin min bat eta ikusten zen jendea irakurtzen. Ean zeuden leku asko, kanpoan, egoteko, eta jende gaztea, jende heldua, jende liburuarekin. Paperezko liburua edo? Bai, paperezko zean, ere erosten zen, eta ez dakiz, giro bat, irakurtzeko giro bat, ez? Zu paperezkoa nahiago duzu? Elektronikoa baina? Biak dit, elektronikoare badaukat, nik nahiago dut paperean irakurri. Nahiago dut. Baina bestea da, bidaiatzen duzunean, edo joan behar nizenean baitera, ez eramatearren, hainbeste liburu ere erabiltzen dut, baina nahiago dut paperean, bai. Zer ari zara oraintxe bertan irakurtzen? Irakurtzen, ekarri nuen Edinburgotik Koetzeren liburu bat, gainera ekarri dut espada. Beti eramaten dut poltsan irakurtzen ari naizen liburu, espada. Kartetxo bat baldin badago? Kartetxo bat, bai, Koetzeren bat, nola da, ez dugu horatzen izenburuak, gizonaren, ez dakit nola izango litzateken euskaraz. Eta, hori ari naiz orain irakurtzen, azkenetakoa, bat aipatzearen azken aldian irakurri dudana,
nik azpimarratuko nuke eta egin dut beste leku batzuetan ere, baina iruditzen zait Eider Rodriguezek idatzi duen azken liburua, pasadan Durangoko azokan aurkeztu zuena, oso ona dela eta oso gustora azken aldian irakurri dituen artetik, oso gustora irakurri dudan bat izan da. Bueno, galdetu dizugu zertan ari zaren zer irakurri duzun, baina, klaro, galdetu behar dizugu, eta zer ari zara idazten momentu honetan? Bai, ari naiz novela bat idazten. Novela bat? Novela bat, bai. Ari naiz mantsonoa, baina nire errealitateagatik, nire bizitza, nahiko okupatua daukadalako nire lanakin, nire bizitza familiarrakin eta denakin. Orduan, idazten dut lapurtutako ordu horietan, eta baina banoa aurrera, bai, novela bat idazten ari naiz. Novelak, gainera, daukana da, eskatzen dizula, denbora asko egon behar duzula jarraian, ez, giroan sartzeko, jakiteko nun zauden, eta nire bizitza berez, morain nahiko, azkar noa mendik eta oara, ez, baina, bai, horretan nago, bai. Badu titulorik? Bai, baina bazpada nahiago dut, ez da zeiagian aldatuko dut. Eta bukaerarik? Eta bukaera boro biltzen edo ari naiz. Zoriontzua izango da? Zoriontzua? Zure lagunak ere orain jai dauka. Jai dauka. Eta emakumeak izango ditu protagonistak? Hiru ahots ditu. Eta esango nuke protagonista nagusia kasu honetan gizon bat izango dela. Eta zentratua dago gizonaren ahotsean, baina gero entzutungo dira beste bi emakumeren ahotsak. Bi emakume eta gizon bat dira. Baina bai, ezberdintasun hori dago, gizon bat. Baina hiru pertsonaiak harremanetan daude. Bai, harremanetan daude, baina entzuten dira hiruen ahotsak. Entzuten da nola kontatzen hauek ere paraleloan jongo dira, edo momentu batzutan egongo dira hor zubiak? Bai, paraleloan doaz, batean talka egiten dute, batean... Bai, hor dabiz elkartu nahian, baina oztopo guztiak gainditu nahian. Hiru zenbakia ez da oso horreixa izaten olako gauzetarako, beti komplikazioaren bat ekartzen da. Bai, bat arreba da, bestea maztea da, ez dago arazorik bestelako protagonista, bere arreba eta bere maztea. Hori dira protagonista. Badakigu ja zertxo baite gehiago. Titulua ez badigu atera ere, zer, badakigu. Ez dakit, iruditzen bazaizue, zerbait galdetu, zerbait komentatu etxe honetako saloian gaudenez, momentua izango litzateke, ez? Mikrofono bat ere badugu, streaming bidez ematen direnez gauzak, mikrofonoa beharrezkoa da horretarako, bestela entzungo genuke primeran, baina zerbaitek komentatuko luke zerbait esan, Karmeleri, bere liburuetan... Arratsaldeon, mila esker esan ditugu zuen gauza guztiengatik. Espero dut deskubrimendu gehiago egingo duzula hurrengo liburuetan, baina nik orain atzera begira galdetu nahi dizut oso gauza simple bat, noiz konturatu zinen, ez dakit 13 urterekin, 14 urterekin, noiz konturatu zinen idazteari ekingo zeniola eta idaztean zer aurkitzen zenuela. Bai, nahiko berandu, berandu esan nahi dut, nik askotan ez zuten ditut idazleak, horik 12 urtekin ja idatzi nuen historio bat, nik ez dut idatzi, irakurri bai. Gustatzen zitzaidan asko irakurtzea, txikitatik, puinak eta bar, baina idatzi, igual, ez dakit ziur noiz hasi nintzen iasan, igual 17 urtekin, edo, berandu. Ez berandu, baina hasi nintzen bapatean, eta, bai, sentitu nuen alako gogo bat idazten jarraitzeko, eta horrela izan zen.
Eta idazten hasi zinean, ipuinak, ez? Ipuinak, Narrazio bai, laburraken hasi ipuinak. zinean. Eta nola izan zen pausu hori argitaletxe baterengana hurbildu esan begiranik hau daukat? Nola izan zen hori? Sari baten bitartez. Irabazi nuen sari bat, zein izan zen? Bueno, bat... Igartza beka ez, hori gero etorri zen. Justo koinziditzen pare bat sari, baina baten ez igartza gero etorri zen. Eta epaimaikide batek esan zidan, badituzu, ipuin bat zen. Eta esan zidan, badituzu horietako gehiago edo idazten dituzu gehiago? Zan nigun, bai, baditut beste batzuk, animatu ninduen bidaltzea argitaletxe batera, eta ordura arte ez nuen pentsatu, sariketa ziren alako froga bat, esateko, a ber, eta aurkeztu nuen elkarrera bidali nuen, eta ditu ninduten, eta argitaratu nuen, segiduan, nahiko erreza izan zen alde horretatik, nahiko... Ze irakurlek esan dizu zerbait hola atentzioa ditu dizuna, polita izan delako, edo harrigarria, edo ez dakit gustatu zaizulako, edo ez zaizulako gustatu, ze komentariok harritu zaitu gehiago? Harritu, ez dakit, igual... Harritu, gustatu, ez dakit, zerbaiten gatik atentzioa ditu. Atentzioa edo gehien gustatu zaidana, edo esan didaten gauzen artean, norbaitek esatea, behitu eske irakurri dudan horretan nire sentimentuak edo nire burua ikusi dut, ez? Esatea, lehen aipatu duan konexio hori, ez? Ipatzea hori. Nik uste dut hori dela idazle bezala azkenean bilatzen duzun hori, ez? Irakurleak sentitzea benetakotasun bat hor idazten duzun horretan, eta sentitzen du berea bezala, ez? Bere hitzak balira bezala, ez? Bere barneko zerbait errebelatuko balitz bezala zuk idatzitako hitz egiten da, hori da, esan aldi zuten gauzariko honena, nik uste. Zuk esaten zenun bezala, ez? Intimidadean idatzitako gauza bat, eta intimidadean irakurtzen den gauza bat, eta bakardadetik bakardadera kling egitea, ez? Bai, azkenean hori da, beste guztia, liburu bat argitaratzearen inguruan dagoen beste guztia da kanpoko gauzak dira, ez? Erregaluaren papera. Hori da, benetakoa hori da. Zure ohean zaudenean irakurtzen liburu bat, eta konexio hori sentitzen duzunean, edo idazten ari zarenean sentitzen duzun hori, ez? Hortxe daukagu mikrofonoa oraindik ere, zerbait gehiago esateko, komentatzeko, bai. Kaixo, nik argitaletzei buruz galdetuko dotzut. Aputxu bet, jakiteko argitaletzeek egiten duten presioa. Epe batzuk eta izaten dituzue, zuk esan duzu, patxadatzu hartzen duzula liburuak eta itearena, agian da ospia duzulako bebai eta lizentzia hori duzu, edo epe batzuk eta egoten dira muga batzuk. Data honetarako hau sortu behar dugu, edo hementik hau egin behar duzu, ez deko solako presiorik? Berez ez, hau da, argitaletxeak ez dizu esaten, eduki behar duzu 2018-rako, abendurako, ez dakiz zer entregatuta, ez da lan bat, zu galdetzen dizu, noiz behinka, zelan zoaz, ez dakiz zer, eurek ere, euren programazioa egiteko, aurkeztuko dugu Durango, aurkeztuko dugu hemen. Egia da, batzutan, esate zute, nahiko genuke igual Durangorako heltzea, por ejemplo, ez? Baina ez bazara heltzen, ez zara heltzen. Inork ez dit azken finean esaten entregatu behar duzu. Heltzen naiz, heltzen naizenean. Zentzu horretan, ez dakit beste argitaletxe handi, idazle handiekin ezberdina den. Segurazki kontratu bat izango dute argitaletxearekin, eta igual eskatzen diet epe baterako eukitzea, ez dakiz feriarako eukitzea, eta bar, ez? Nik ez daukat kontraturik, nik idazten dudan arte ez dut sinatzen kontratu bat argitaletxearekin. Bukatzen dudanean liburua, aurkezten diote editoreari, irakurtzen du, eta sinatzen dugu kontratu bat liburu hori ateratzeko. Beraz,
Bai, egia da, editoriak nahi badu atera zure liburua, ez dakit noizko, berak gure buruan baldin badauka, euren planifikazioan horrela ondo datorkiolako, ez dakit zer, bai, igual daukazu hor deika, esan ez lantzoaz, bueno, baina ezin daiteke esan presioa. Ez da, bueno, ez. Beste komentarioren bat, zuk zer esango zenuke esan ez duguna? Nik ez dut ja gauza askotaz hitz egin dugula. Bai. Gauza asko geratzen dira beti, baina ez dakit. Uste dut pasatu garela fikziotik, zure liburuetatik, zure datorren liburuari buruz ere hitz egin dugu. Zer galdetuko zenuteke guri okurritzen ez zaiguna, esateko? Bai, badez? Ia zelan ikusten duzun gaurko euskal literatura irakurleen ikuspegitik. Esan nahi dut irakurleri dauden, ez dauden, zelan ikusten duzun hori. Euskeraz. Bai. Bueno, zaila egiten zaite, esatea, nola dagoen, zenik ere ez dauzkat, ez dakit nola esan, datuak eta atera zan orain dela hilabete batzuk, elkarrek egindako... Ziadekokin batera egindako... Bai, ikerketa bat. Bueno, ez ziren oso... Ez, kezkagarria zan, ez banaiz osko konfunditzen, esaten zuena zan, euskaldunen artean, euskeraz oso gutxi irakurtzen duela. Interesa, euskaldunen artean, irakurleak gehiago jotzen dutela beste hizkuntzetara euskarara baina. Bai, guk azkenean berez publiko mugatu bat daukagu, ez? Hizkuntza gutxitu bateko publikoa. Horre gaineratzen badiozu, esan bezala, euskaldunak diren asko nahiago dutela edo joera dutela edo agian ez dutelako joera ez direlako hausartu ez dakit, edo batuan delako eta ez delako, ez dakit. Baina, kentzen badiozu jende guzti hori, gazteleraz nahiago duena, edo beste hizkuntza batean nahiago duena irakurri, azkenean txikiago geratzen da, ez? Bueno, nik uste dut kulturan ere, orokorrean, bizi gara ere garai batean, zeinetan dagoen gauza asko daude. Lehen aireportu batean jendeak denak zeuden liburu batekin, eta gaur egun, esatezu, bat liburu batekin zendera daude mobilarekin, ez? Bai, gauzak aldatu dira, ez? Baina, nik pentsatzen dute ere berreskuratu dezakegola, ez dakit nola, ez dakit nik ere ez naiz estratega kulturala, ez dakit nola egin behar den. Guk egin aldugun bakarra da idazten jarraitu eta ahalik eta hoberen egin, ezin dugu besterik egin. Egia da, neurri kontu bat bada, zuk esan bezala, ez? Komunitate txiki batean bizi gara, eta komunitate honetan hartzen ditugu publizitate guztiak, beste hizkuntza majoritario horretako publizitate guztiak, eta horrekin borrokatzea... Bai, zaila da. Oso zaila da. Zaila da, ez dakit, sartzea liburu denda batera, eta dena da, liburu guztiak daude, eta halako atal txiki batean euskal literaturako liburuak daude, ez, edo, beste gai bat balitz bezala, ez? Daude sukaldearitzako liburuak, ez dakizelako liburuak, bestelako liburuak, euskarazko liburuak, bestea literatura da, eta hor dago, sub atal bat bezala, edo azpi atal bat bezala, euskal literaturarena, ez? Hori hemen, gure herrian. Gure herrian. Kontatuko beste herritan ze pasatzen da. Bai, hori da.
Zaila egiten zait bat aukeratzea, ez hori, baina ziur bat aukeratu beharko banu, bat ipuingilea izango litzatekeela. Niri adibidez Alice Munro idazlea, kanadiarra. Barkatu, lertu dizut irakurritakoa. Nik idazitakoa zaila egiten zait. Agian, nik uste dut gertatzen zaigula ere, azkena idatzi duzuna beti iruditzen zaizu, hobea dela, aurreko baino, bueno, ni adibidez oso gustora geratu nintzen, ez naiz ni idazten. Oso ondo pasatu nuen idazten gainera, eta ezin dut esan, niretzat hobea ez dakit, nik ondo pasatu nuen, eta gustora geratu nintzen liburu horrekin, ipuin horiekin. Bai, arratzaldeon. Arestian aipatutako gaiari buruz, hau da, irakurleen zera, minimo hoiek, elitzateke baita ere beste faktore bat izango genero gutxi daudela, edo agian zaudelako hainbeste idazle genero batzuk faltatzen direla eta horien faltan beste hizkuntza batean bilatzen dituztela irakurleok? Bueno, igual gai batzuetan bai, izan leike, baina nik uste dut eskaintza handia dagoela. Kontuan izan da komunitatearen neurria, nik uste dut eskaintza handia dagoela, zabala dagoela eta diferentea. Euskal idazle diferente asko. Eta batzuk egingo dute misteriozko novelak eta beste batzuk ipuin intimoak eta beste batek ezagit. Ez dut uste hainbeste denik horregatik, ez dut uste. Nik uste dut badagoela. Gehiago da, gerturatzea, ezagutzea eta euskeraz irakurri nahia. Bueno, nik apurbetarire, eta berak galdetu duenagaitik, zure iritzia jakin gure neuke, irakurketa erreza dela eta ez dela. Nik ikastetxe batean etzen dolan, eta klaro, gaur eguneko umeak ero eta gutxiago irakurtzen dute, hainbeste sentimentu, hainbeste gauza eta komplikatuak egiten daki ezelako, eta orduen oin, dau, beste erronka, irakurketa errezera joten duzue, edo dute, idazle batzuk, eta horren iritzia gure da jakin, ez da? Errezak ez da gure esan, erreztu egiten dauela, ze gero, purbe poesia egitea ere bada, ze esaldi labur batean, gauza asko ere kontatzen dituzte, eta horrek, adikzio bat edo erreztu egiten dau, ikaslearen arreta behintzet bere ganatzen dau. Eta, zure iritzia horri buruz. Ez dakit zer den irakurketa erraz, esaten duzun bezala, agian batek aukeratuko du irakurketa erraz bezala ipuin liburu bat, zeinean ikusten du laburrak direla ipuinak, esaten duzun bezala agian esaldi laburrak erabiltzen ditu idazleak, eta bar, baina agian zailagoa da ulertzeko. Ipuinetan gertatzen da, ipuinetan ematen du, askotan gertatzen da, igual hizkuntza ikasten ari direnei eskaintzen dizkietela ipuin batzuk, ipuinak dira oso exigenteak irakurlearekin. Askotan novela batek gehiago azaltzen dizu, esplikatzen dizu dena, ipuin batek erakusten dizu hau, eta zuk imaginatu behar duzu horren azpian zer dagoen. Hau da, esan nahi dut irakurketa erraza, batzutan itxuraz gauza bat erraza da, eta ez duzu, hau egokiagoa da, engantzatu daitezen irakurketara, baina igual ez da. Ez dakit, ez daukatolan nik uste dut lortu behar dena da irakurtzen duten horretan interes bat aurkitzea. Eurek hor edo gaian edo dana dela egokia izatea bakoitzaren adinerako, bakoitzaren gustuetarako.
Gazteen kontutan badirudi arazoa orokorra dela, ez? Ez dela bakarrik euskeraz gertatzen den zerbait, ez? Normala da, gaur eguneko halako guztiekin. Gauza asko dituzte ikusteko, impactanteak direnak, ez? Reklamo asko, zaila da. Eta bizigaren erritmo honetan ere, zaila da patxada hori aurkitzea, zertzea, irakurtzea, bueno, ez dira irakurketarako garai oso egokiak edo. Arratsaldeon. Zure lan batzuk beste hizkuntzetara ekarri dira, eta nire galdera da, ea itzultzailea bilatzerakoan kontuan izan duzun edo garrantzirik izan dagoen itzultzailea emakumea izatea, hori zehazki, edo beste ezaugarri batzuk izatea, agian zure lana hobeto ulertzeko eta hobeto adierazteko. Zer kontuan hartu duzun, zehazki emakumea izan den ala ez, edo bestelako ezaugarriak? Bueno, berez nik ez dut kontuan hartu ez, nik ez dut aukeratu. Kasu honetan adibidez, jende gutxi dago, euskeratik ingelesera maila batekin itzultzeko, ez? Orduan etorri zan, ez dakit nola esan. Ez dut nik itzultzailea aukeratu behin ere. Bakarrik nik itzuli dudanean nire burua aukeratu dalako. Baina ez dut. Nik uste dut azken finean itzultzaile bat sartu behar dela idazlearen azalean eta hori lortu dezake gizon batek ere. Eta zergatik aukeratu duzu zuk itzultzea gaztelaniara eta ez beste norbaitek? Argitaletxeak eskatu dizu edo zure erabakia izan da? Nik nahi izan nuen, esan dut lehen, ez nuen ikusten literalki itzulita nahi nuena aterako zenik. Hain hizkuntza diferenteak dira eta nik gazteleraz ere batakit idazten, ez dakit nola esan. Orduan nahiago nuen pentsatzea, nola idatzituko nuke hau nik gazteleraz, ez? Berridazketa bat hori. Eta horrek gainera ematen zidan aukera liburua berriz hartzeko eta aldatu nahi nituen gauza batzuk aldatzeko, nik lizentzia nuen egiteko hori, itzultzaile batek ezin du egin. Bai, berriro ere, eta badakite hemendik etzerako bidea hartuko dudala, eta etzean galdetuko diate zer entzun duzun. Eta apuntatuta daukat. Eta badakite ez dakite apuntatu dudan hau da. Existitzen dena, baina ez dena ikusten eta edo ez dena kontatzen. Hau da, apuntatu dudana. Mila esker. Eskerrik asko zuri titularra atera duzu, Bai, hori nik uste dut laburtuko lukela, ez da? Laburpen ona dela, ez. Nik ikusten ez diren, baina existitzen diren, horiek harrapatu nahi ditut. Kasetaritzarako bidea egina daukazu, Hori da, laburtu eta titularra atera. Horrek ere laguntzen du. Jakinduria laguntzen du, jakinduria hartzen gainera. Ez dakit, iruditzen bazaizue, hementxe utziko dugu, ez dakit beste zerbait gehitu nahi baduzue, baina kasetariak egin digun titular honekin uste dut bukaera ederra dela, benetan, mila esker. Karmele, beti bezala, goxotasunez bete duzu gaur egongela hau, Bidebarrietako egongela berezi hau. Eskerrik asko, gurekin izateagatik. Zuri hain erreza egiteagatik dena. Eskerrik asko, danai, eta beste bat arte. Agur, ondo izan. Eskerrik asko.